Baldakizu bilago eta bat ogeita bikasturterako Galtzagorri elkarteak Ultrailer lehiaketaren 10. edizio antolatu duela? Parte hartu nahi duzu! Zer ez da eta be, 12-16 urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu Liburu Gaztea lehiaketan. Baina, nola? 2022 lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, bideoan bat osatu eta montatu zure trailerra. Eta zalantzaren bat baduzu ikusi eta ikasi gureko bideo tutorialekin. Osatu lanakako taldeak ikasgelan eta ekin lanari, sari potolak daude jokoan. 2022ko martxoaren 4a da zure trailerra idatzeko azken eguna. Aurtengo proposamenak, DBH-2, kurtsuetarako arrastoa eta emakume guztio, eta 3-4 kurtsuetako ikusezin eta Frankenstein efektua. Liburu bat irakurri, gidoian bat prestatu, sakatzutek, eta parte hartu.